Bueno, guazen beste salto bat egitera. Guazen beste ikastetxe batera, kasu honetan, 5. mailako talde batekin, Katalin erosotik datozenak, eta kontatuko digute nolako diren lagunak. Ia ba, txalo bat! Laguna gara eta onena hori da, beti batera gaude elkarri begira. Elkarrekin goazku edozein tokira, benetako laguna betirako dira. Lagunak beti oso atseginak dira, elkarrekin joaten gara eskolara. Eta beti ederki ibiliko gara, lagunak izatea oso polita da. Lagunekin ezara bakarrik egoten, jolasten hitz egiten lanean abesten. Beti laguntzen duten, dakiten entzuten, lagunek ez dituzte inoiz utz egiten. Pozik joaten gara, gu lagunen gana, laguntzen dute eta dena erdi bana. Horrek arrasagoa egiten du sama, lagunekin taldean egiten balana. Beti lagun artean, perigana denak, gurekin egoteko lagunak direnak. Ez ditugu ahaztuko beraren izenak, paregabeak dira lagunik onenak. Beti elkartzen gara gu paseatzeko, bozetan gelakoan bule elkartzeko. Etxera PlayStation jolaz etortzeko, laguna beti daude zuri laguntzeko. Bideojokoetan jolasariekin eta ligatzen dugu gero elkarrekin. Baita lagunak ere etxeko lanekin, futbolean jolasten dugu lagunekin. Beti izaten dugu lagunen laguntza, horretan denok dugu lertuko engantza. Horrela jarraitzeko dugu esperantza, lagun artean beti dago konfiantza. Bueno, lagunak. Lagunak, pentsa zenbaten garrantzitsua diren lagunak, Pentsa zenbaten garrantzitsua diren lagunak, urrengo taldeak ere horri buruz hitz egin nahi digula, lagunak. Kara, horiek ere 5. mailakoa dira, eta entzun dituztenen hauek